Bueno, ekipo, aspaldi bideo eduki barik, eta oraingo aste honetan tokatzen zaigu. Gaiz aldatzen dugu eta bagoaz antzinako Erromara. Goazen! ¿A quién no le va a gustar un imperio romano del siglo I? ¿A quién no le va a gustar? Toxicidad fuera, mala vibra fuera. No te hago gracia, te doy la mano. Déjame tranquilo de verdad. Quiero estar con mi gente viendo a Oscar cocinar salmón, jugar al Among Us y dormir tranquilo. Bueno, Erroma Italiako herri txiki bat besterik ez zen, baina denborarekin Erromaren imperioa Italia osoan eta Mediterraneoan hedatu zen. Ikusi dezakezuen bezala, bai Afrikako iparraldea, Asia be bai hartu zuen eta Europako gehiengoa be bai, ezta? Mediterraneoaren kontrol guztia zuten erromatarrek. Eta Erromak, hiru gobernu mota eduki zituen bere historian zehar. Lehenengoa monarkia izan zen, bigarrena errepublika eta hirugarrena imperioa. Bueno, aginteen barruan, ezta, monarkia. Monarkia berez zer da? Bueno, Erromaren lehenengo urteetan errege batek agintzen zuen, bale? Errege batek agintzen duenean beti ere deitzen diogu monarkia bat dela. Errege hori familia garrantzitsuenek, patrizioek hautatzen zuten. ¡Comida! ¡Más! ¡Más! Muy interesante. Erabakiak hartzeko erregeak senatuaren laguntza edukitzen zuen. Senatua, berriz ere, familia garrantzitsuenen buruek osatzen zuten. Hurrengo garai batetan errepublika heltzen zaigu, bale? Errepublika honetan gizartea hiru taldetan banatzen zen. Lehenengoa, patrizioak, berriz ere. Demasiado grande. Demasiado feo. Demasiado tonto. Hola, Bob Esponja. Hola, Patricio. Boterentsuenak ziren, bale? Lurrak eukitzen zituzten, senatuan parte hartzen zuten, bale? Beste alde batetik, plebeioak, bale? Hauek azken finean nortzuk dira? Ba, beste herritar guztiak, nekazariak, merkatariak, saltzaileak, eta bar. Eta azkenik, nortzuk ditugu beti bezala? Esklabuak. Esklabuak ez dutela inolako eskubiderik. Abrid paso hasta la casa de Sénex. ¡Salve, Sénex! ¡Espera! Parad. ¿No es este Pseudolus vuestro esclavo? Paseaba como un ciudadano. Créeme, mi ama no paseaba. Iba caminando humildemente como buen esclavo. Senatua, zer da, bai? Bueno, senatua erakunderik garrantzitsuena zen. Hasiera batean, patrizioek soilik osatzen zuten, baina Piensa, Patricio, piensa, piensa. Plebeioek asko borrokatu zuten indar hori lortzeko, eta azkenean senatuaren barruan parte hartzea lortu zuten. Bueno, eta imperioa azkenengo aldia, bai? Bueno, Augusto izan zen imperioaren lehenengo enperadorea, bai? Enperadoreak botere guztia zuen eta senatuak existitzen jarraitu zuen arren ez zuen lehen eduki zuen indar berdina eduki, bale? Batez ere, enperadoreak du botere guztia. Bale, eta nola bukatu zen erromatar imperioa? Bueno, ba, germaniar herrialdeek lurrak konkistatzen hasi ziren eta garaiko enperadoreak ez zuen lortu germaniar hauen kontra aurre egitea. Orduan, aginteak hiru etapa ezberdinetakoak, zelan da? Hasikeratan erregea eta senatua ditugu agintean, bigarren garai batetan senatua soilik, eta azkenengo garaian batez ere garrantzitsuen izan zena enperadorea. Bueno, ekipo, horrela amaitzen dugu gaurkoz, bale? Hasiera baten Erromako ideia batzuk eukitzea importantea da eta hurrengo bideo batetan gehiago sakonduko dugu. Ekipo, ondo segi, agur! Nos han quitado todo lo que teníamos, y no solo a nosotros, sino a nuestros padres y a los padres de nuestros padres. Y a los padres de los padres de nuestros padres. Sí. Y a los padres de los padres de los padres de nuestros padres. Vale, no desarrolles más el tema. Y a cambio los romanos, ¿qué nos han dado? El acueducto. ¿Qué? El acueducto. Ah, sí, eso sí nos lo han dado, eso es cierto, sí. Y el alcantarillado. Ah, sí, el alcantarillado. ¿Te acuerdas cómo olía antes la ciudad? Sí, de acuerdo, reconozco que el acueducto y el alcantarillado nos los han dado los romanos. ¿Y las carreteras? Evidentemente las carreteras, eso no hay ni que mencionarlo, hombre. Pero aparte del alcantarillado, el acueducto y las carreteras... La irrigación, la sanidad, la enseñanza, Sí, de acuerdo, de acuerdo. ¿Y el vino? No, claro, es verdad. el vino, por supuesto. Sí, eso sí que lo vamos a echar de menos si se van los romanos, Reg. Los baños públicos. Y ahora se puede salir de noche sin peligro, Reg. Sí, saben cómo imponer la ley del orden. La verdad es que son los únicos que han sabido imponerla. Bueno, pero aparte del alcantarillado, la sanidad, la enseñanza, el vino, el orden público, la irrigación, las carreteras y los baños públicos, ¿qué han hecho los romanos por nosotros? Nos han dado la paz. La paz que te Abduzcan!